Hablar si queréis. Kaixo, aurten ere hemen gaude gure ikasleen lan guztiak eskaintzen. Esan behar deu, aurten lehengo bilabetetan egin zituztela txuri beltzeko lanak, nire atzean daudenak. Bertan, grafitoa eta kreta txuria erabili dute. Gero, formatua ikusten dezuene da txikia da eta daukate kolorea. Irudi hauek, izan dira bai argazkitikan hartuta edo bestela fotokopiatikan. Gero beste zati bat, beste gutxi gora bera abenduan eta hasi ginen egiten akuarelak. Akuarelak ere baita formatok txikik dira, gaia ere librea izan da, bakoitzak egin du izan nahi duena. Eta, baita esan behar dugu akuarelan beste ariketa bat zela kontxak eta horrela jarritzen genien eta hortik kopiatu egin behar zuten. Baina, denak ez zuten egin kopiautak kontxa horiek zeren, saiagoa da eta beste batzuk aukeratu dute beste aukera eta izan dela hori, fotokopiak edo horrela erabiltzea. Gero urtarriletik aurrera, ariketa bat proposatu genien, akrilikoarekin egiteko, urtero legez, eta bertan zuhaitzak margotu behar zituzten. Nahi zituzten zuhaitzak, eta formatua, kolorea, nahi zutena. Euki dute baita fondoan, esperimentatu dugu aurten espraiarekin. Fondoa espraiakin egin behar zan, eta gero zuhaitza egin behar zuten ahalik eta realista. Orduan nahi genuen pixka bat bi zea horiek ikusteko ze desberdintasun dagoen gauza aurruneratzen duen batetik realista batekin. Gauza batzuk ondo atera dira, beste batzuk. Eta gero hortik aurrera esan dezakegu egin dituztela beste bai akriliko eta bai oleoak, eta hau egia izan dian nahi izan duten formatua dana librea, ez diegu ezer ariketa jarri. Eta esan daiteke baita urte hasieran egin genuen ikastaro bat, zesteria edo delakoa, eta hor batzuk ekarri dizkigute batzuk baita erakustarazteko. Eta esan baita, erakusketa ekainaren 25 honetan irekitzen dela, eta uztailaren 15 bitartean dagoela, baina jakin dezazuten uztailaren 5 bitartean egongo dela ikusten ari garen hau, eta hortik aurrera umeena izango dela, 5-tik 15 inguruan, gutxi gora bera. Eta besterik gabe, jendea animatzea, etortzea, badakigu hauetan igual eguraldi oso ona daukagula, baina animatu, ze gauza oso politak daude, eta etorri ikustea. Mi esker.